jantzi, osagaiak esan, eta gaurko zaioa, hasi egingo dugu. Esnea, txokolatea urtuta, gurina, arrautza, moskatela, gari irina, azukrea, vainila, maspasak, mugurdia, sagarra, udarea, danak esan ditut. Hasi gaitezen orduen, lehenik arroltzea, hori da. Orduen, arroltze batekin, gero irina neurtzeko erabiltzen dugu doblea. Hau da, bi erabilizkero, irina doblea, bai? Orduen, jartzen diogu bi irina, bat gutxitxo batuko diot, zeren konsistentzia edo gorputza emateko krepeari, behar dugu pixka bat gari irina. Guk ere etxean zeliakoarendako prestatzen dugu platerak, orden erabili biharrian hau erabiliko genuen maizena, adibidez. Bai? Juta gehiago daude egin izan da zeliakoa. Bai, eta gero eta gehiago eskatzen dute, hori, menuak aproposak beraien dako, hauxe. Orduan, orain jarriko dugu krepera martxan. Martxan daukat. Bai, martxan dago. Eta gurina botako dugu bida. Eta hori, urtu dezan. Haurtzekin dituko dugu ona, eta gero esnea ere bai. Dena batera. Haurtutzen danien horrela zartu. Horrela. Eta gero krepera ez garbitu. Zeren gurina horretan, gelditzen den gurina egingo dugu krepea. Bai? Orduan, toko dugu esnea. Bada espada ekarri du zartaia berria. Bai. Horrek ere asko laguntzen du. Azukre bainilatu pixka bate emango diogu. Nik egiten dutena bainila zaporea edo aroma emateko, egiten duena da azukre normalari, jarri hori egunetan hortxe neuki eta hortxe duki eta hartzen du hori da, bota batien zartu itxita. Berak ematen dio usai. Hori da, eta erabiltzen alda behin baino gehiagotan, ez da bakarrik jateko. Bai? Bota. Eta orain jadena, batidorakin, ingo dugu. Iztartean, hau martxan jartzen aldugu. Bai, lagundu hemen zuen gainarekin. Zu txikia martxan, ezta? Bai. Hauek jarriko ditugu zuan, hori krema egiteko. Bai. Mugurdiak. Bai. Saltza egiteko... Bai, azukre pixka bat, bi koilara da. Txikiak, Bai, ondo txikillo. A ber? Ez que aurrenengoa handia izan da, Beste txikillo. Eta hoia, reposo pixka bat utziko dugu. Bai, onere kontu. Bai, lasa. Eta ura pixka bat botako diogun. Bai? Pixka bat. Bota. Eta jazta. Eta jogozten jarri. Garen biztartean prestatuko dugu barruan edo barnean, zerekin bildu behar dugun krepea, bai? Bai. Orden, hona nuzu xuritu, bai? Eta nik udarea. Bai, lasai nik bilatuko den, badak dauden gauzak. Orduan, hau ere martxan jarriko dugu, ongi bat dago. Belen izan da, niretzako, nahi tokatu zaidan, emakume sukaldaria. Lehen emakumea, hori da. Eta ikusten gaituen beste sukaldari emakumea izan da, gustora deitu lasai. Ira ze ondo pasa dugun, elkarrekin, lanean. Bai, eta gauza berriak ezagutu dugu elkarrekin, ere bai. Hori da. Ze askotan igual ikusten dianean, beti mutilak, zaten du, norbera ez da igual atrebitzen, ezta? Animatu, neskak ere animatu. Badakigu sukalde mailan ere neskak badaudelata. Bai, maila handia dago gainera. Beti dani gainera, emakumeak izan dira etxeko sukaldariak, ez gizonak baino. Orain modan jarri da. Hori da. Gizonezkoak. Arrason egiten dut ere bai, Bai. Lehiarteko. Hau nola nahi zu zatitzia, erditik zatitu, eta hori, txikia egin. Hori da. Hoia kolore hartzen, ikusi nola kolore hartzen duen segiden. Bai, eta ez da
haunitz egin diare. Aste guztian ikusi gaituen ikusleak badakite, Belen, helbetekoa dela, baduela jatetxea, baitare zei logela, ondo esan ditugu, dituen bere ostatuen nola den, Bai, eta beste ze guztiei, menuak ematen dugun, hori da. prest gaudela, jendeari hori harrera emateko eta gure produktua dastatzeko, gure Hori da. platera. Eta garai bakotxean egiten dugula, pues gauza, sasoi bakotxekoak. Orain adibidez, eitza garaian gaude, eta gero egin behar dugun platera, hola itzein de. Eitza, edo intzie, guk eten dugu intzie. Intzi garaikoa. Hori da, jarri. Regitzen. Uste, eta handitxoek ebaki ditut. Igual da, Bai, azken nola ikusten sagarra den, reineta klase hau den, Bai, segituan beguntzen da, eta iten da, aurtuko segiden iten da, Hola, xin orduan regitzen da, barrura. hori da. Eni sagarra egin nahi dugu, horrelegoan nahikoa da. Horrekin Nahiko? Bai, Nahikoa? bai, Bale, bai, bai. hoxen utzingo dut. Horrela nahikoa da. Bale. Azukre pixka bat botako diogu. Eta hemendik nahi dio Belenek musu handi bat dialdu bere seme-alabai Bai, eta bere gelako baitare ikaslei, ezta? baitare. Zergatikan, aurrak kontatu dituelako ikastolan, beramak, telebistan erten berduela. Lotxa ematen ditela. Lotza ematen die, baina xilikan ez dira gelditu. Gelako guztiak badakite hame irtengo dela, Ez dira tela ikusi bihartzen, aste honetan telebistan. lotxa handia ematen diolako. Hori da, Atez ere jarri nahi. hori da. Eta gure ordutogia ikusita, irakasleak utzi diezaiela ikusten gure programa. Bai, Didaktikoa da. didaktikoa. Hori da. Ja. Eta beira, ze ideia ona. Bueno, egiten dute pixka bat bere gauzatxoak ere sukaldean, Bizkotxoak edo... Laguntzen dize. Bai. Bueno, baina eskolan ere bai, Eskolan ere bai. Bai. Samingoxo, talako gauza prestatzen dute. Bai. Enzeletz txarrena da pionera, postreak esto asmatzen, etxean. Jartzen du natak eta... Bai, eta siropeak eta... Ama, postre berria. Baina jarri kartan. Bai, jarri duzu da, bai. Ez que, behen adina da oso polita, 10, 8 eta 6 urte. Hori da. Zauden hori. Horai, maaz pasa batzuk botako tugu? Bai, Horrela? nola du izena Elizondoko ikastolak? Beraiek eskola publikoan Eskola publikoan ari daude. dira. Bai, San Francisco Hori da. Javier eskola publikoan. Bai, Kastolare badago, bai. Hau xeia egina dago, zaki zeldan dugu. Bai, honekin zein, berda? Berrindu Bai, darela? bai. Vale. Eta honi emango diot, ekarri dute moskatela, gero dastatuko duguna, baina orain ereki behar dut pixka bat xorta bat botatzeko, Oso, no? Euskatela nuntik ekarri dezu? Bai, Naparra? Naparra, Koreiatik. Koreiatik. Bai, Son, bose botella polita, bai. Bai. Gero erabiltzen nahi daitekena edozen gauza Bai, paratzeko. patxarana eta etxean egiten duna, patxaka edo. eta hola, bai. Ez du ondo harrapatzen, Bai, gutxi jarri ditugu eta, bai. bueno. Oso zati trozoak edo ikusten badira, ez pinporre, Bale, Bai, bai. pixkat egingo dioz Ikusteko, hori magurdia dela. Bai. Bueno, koloria pixkat dira nola Hori da, hartu bat hori egin da. zaio, Eh? ura eta mugurdiarekin. Hori da. Eta hori ere prestago. Hori itzaltzen alda. Horrela konformatzen zea. Bai, ongi dago. Hori bai? Orain, a ber. Hau, Txera, tiki bat papelarekin, edo. zerbita batekin xurgatzen diozu, hola Ez, esan egin horrela behar da. egiten dut, zeren Hola. normalean lehendabizikoa Ez da egiten dena, aprobetxatzen. ez da, gaizka geratzen da, ez da zergatik, baina hela gertatzen da, horren, bueno, ongi ateratzen bada, aprobetxatzen dugu, baina beste gize, Gauzarta gera, Bai. eta ea lehenengoa nola ertentzen zaigun. Hoxe. Behar bada horrenengoa, nola ez? Probatuko dut, Bai. Bai, mira ba. Onartu da dakau, zula zai. Zorratzen dana, berta. Hemen, honekin
Izkina. Honekin, Ez dakit, ez dakit. Zuk krepera zurea, ez. Buelta emango diogu. Pixka bat gehiago utziko digu. Pixka gehiago bai. Itxura hona daka, Zer egiten duen, baita ere paella berria izatea. Bai, berrietan beti. Espainiari ekarri duen. Primeran egiten dire denak. Gero, ondatzekin, hasten direnen ondatzen orden da, ira komediak. Lehenengo zula zai, lehenengoa da, eta zaiatu bergea ondo atera dain, Bai. Eta ondo guaz. Bai. Bakarrik, buelta emateko. Hola, eltzita. Bai, hori nahi dut. Eguna da, pixka bat. Hau zati hau, azpian utziko dugu, eta horrela. Nik uste duen aldrebez izaten zala. Triangulotxo bat bezala. Bueno, ez dakit zen norbera. Zati honetan, egiten inugulen da bete. Bete. Beira, zegoxua. Horrela, hemen bete. Hori da. Nik eutziko Bai, igual bai. Undia denez, originala, iduri duia, razio bakarra, Hau neguko postre bezala da ikesi dutela egiten. Bai. Baina, bueno, arrakasta ari da hartzen, zen jendia taloa dauka, hori, ohitura hartzeko gaznakin, txizorrakin, eta gainera taloa, hori, gatzakin. Ez dultzea. Ordan. Mentxe jarriko dugu. Gainoan, inberrien epele-pelian. Bai. Eta orain. Gero ere, postre hau erabiltzen aldira, hori, sasoizko frutak. Orain adibidez, sagarra arrain eta goxo-goxoa dago, bere sasoian, eta udaria beti dago, baina, bueno, uda partean, melokotoia, edo marrubiak, edo, bai? Eta salsak berdien. Orain jartzen diote salsa, baina, bueno, mango salsa, edo marrubi salsa, edo zein salsa honatzen du, da kontua, krepa egiten puntu hartu bertzaile da. Misterio hor dago, eta gero, betegarria, nahi den bezala. Relakizko bat. Epele-pela, nahi postre epelak egustatzen eskit, Bai, horrela tratzen dugu, pela, etxean. Listo. Gaurko lehendabiziko platera. Hola xen, ezta? Gaurko lehendabiziko platera, gozo itxura duena. Eta orain azken ikutuak ezan, eta gaztatuko dut. Arto irina, arrautza, esnea, azukrea, irina eta guria urtuta guztiak irabiatu. Krepa, zartagi berezi batean egin. Azukrea, zagarra eta udare zati txikiak gurinarekin salteatu. Mazpazak gehitu. Krepare, azukria ipini, tolestatu eta bete. Mugurdiak, azukre eta uraz egin eta birrindu. Bukaeran, apaintzeko erabili. Dastatu baino lehen, iriki dugu botella moskatelanena, bera koreillakoa da, koreillarrikoa. Bai, koreillarrikoa. Hori da, inguru honetan badakit moskatela baritate berezia dutela. Bai, mahats baritate berezia da. Hori da, bai, eta inguru honetan moskatela honak egiten dituzte. Botella bine ben polita da, eta dastatzeko itxura honekoa. Haure, dastatu egin beharko dugu. Hori da. Dastatu hori. Hori da, nik gaurko honetan gozo. Postre pela, azegoxua. Mugurdiak. Oso zalea izanik, oso goxua da, moskatalakin oraindik eta goxu geratuko da. Eta ezan, postre pelak ere ze ondo sartzen dian, ez? Bai, oso ondo hartzen da. Iten du giruakin bat da. Ondo moskatela. Sumatu duzu, mahats, zaporea. Eusenia? Zapore dauzkat. Ez? Berriz probatuko. Berriz probatu askoz.
Bai, bigarrengoan hobeton. Hm? Ezke, lehenengoan izan da pixkaz garbitzeko. Bai, nahasketa bat. Hori da, nahasketa bat. Bigarrengoan hobeto eta goxua dago. Oso ondo, gaurko hasierako platerau, benetan goxuan. Eta orain, bigarrengo platera, zuek gure zaion, berehala gatoz.